Fallo teknikoak, biditxua moztu da. Jarraitzen du aurreko tokixan. Gogoratu. Koria lantzen gabitz, bizkarran elongazinua, bizkarra zuzentzen. Esan du laguntzak aldogoela jarri bai. Eta bigarren, ariketa hontako bigarren seriean, hankak pixkatxo bat altutxua, bai? Altzetan du. Esan bezala, 10 errepikapen. Bixen artean, gutxienez, edo 10 bakoitzian, gehienez. Jarraitzen dugu, lau hanketan, eta koria eta bizkarrezurran garantzia azpimarratzen dugu, bale? Hortarako, posizio honetan, landuko arnasketa eta indar isometrikoa hau da. Hartu arnasa eta botatzerakoan jarraitzuko zilborra bizkarrezurruntz bideratzen, bai? Eta kore ingurua egonkortzen. Arnasketa batetik bestera, zilborra mantendu gero eta gertu hau bizkarrezurretik. Jarraian, bi luzaketa. Luzaketa abdominala eta ostian lumbarra. Bizkarrekua. Gogoratu. Kasu honetan, zorbaldagoe, relajao, bai? Ez euki goixen, relajao. Eta arnasketa berdin mantenduko. Kasu honetan, posizio honetan hartu. Gogoratu arnasketa kostolaterala, bakarrik ez bete biriketako goikaldia, eta botatzerakoan goi esatzera. Bot arnaz guztia, mantendu zilborra bizkarrezurretik gertu, eta buelta. Hartu, eta bota berriro. Ariketa honetan, beste 4 errepikapen gutxienez eta 10 gehienez. Eta bueno, amaitzeko, goiez posizio ezberdinak mantentzea, bai? Hasiko gare, posizio belauniko, bizkarrakin zuzen. Eta posizio honetan, berdin. Hartu arnasa, kostolaterala, bota, zilborra bizkarrezurreruntz, mantendu gelditudan posizioan, hartu, eta bota. Horrela, beste 10 errepikapen. Aldatzen du posizioz,